Kaixo, ari gara A bat ibilbideko hirugarren moduloko lehenengo ataza egiten. Urratsetan, ematen ditizkigute irizpide batzuk, aplikazio bilduma ikusteko esaten digute, eta irakurri behar dugu sintesi taula hau eta artikulua. Sintesi taula hau da interesgarria. Irisgarritasuna aplikatzeko gure jardueran, hezkuntza jardueran, adibide asko ematen dizkigu. Hemen ditugu, nola, ze printzipio erabili behar ditugun, eta adibideak, nola egin dezakegun guztientzako gure sortzen ditugun baliabideak, ikasle guztientzako irisgarriak izan daitezen. Eta egin behar dugu infografia bat. Orduan, infografia egiteko niri bururatu zaidana da, jartzea dauzkagun printzipio ezberdinak, jarraibideekin, hemen taula honetan datozten bezala. Hemen esaten digute infografia bat egiteko, sintesi taula honetan eta artikulu honetan oinarrituta. Eta hemen taula honetan ikusi dugun taula honetan datozen adibide horietako bat edo batzuk sartzea gure infografian, irisgarriagoa izan dadin guztientzat. Nik adibide hauetatik, implementatzeko adibide hauetatik, aukeratu ditut batzuk, eta hemen idatzi ditut. Eskatzen diguten infografia genialin egingo dugu, ja erabiltzailea egina daukagu, eta ohituta gaude egiten. Goaz, sortzera, eta emango diogu infografiari. Hemen aukera ezberdina dauzkagu, hau dira horizontalak, infografia egiteko, eta badaude ere vertikalak. Nik txantiloi bat aukeratuko dut hemendik. Horrela errezagoa izateko. Hauxe aukeratuko dut, plus eman, eta erabili. Hemen daukagu. Handiagoa jarriko dut, hobeto ikusteko, eta kenduko ditut beharrez ditudan gauzak, eta eranzten jungo naiz. Esanahia jarriko dut. Hau ez dut behar, beraz kendu. Esan didate irisgarritasuna aplikatzeko hemen, infografia bertan, beraz oso garbia izan behar du. Fondoa jarri diot txuria, hobeto ikusteko, letrak. Lehenengo pausoa. Horrela egingo dut. Kopiatu eta itxatzi. Eta hemen itxatziko dut lehenengo jarraibidea. Hau ezabatuko dut. Bigarren jarraibidea, Ctrl C, V, hau PDF-en egina dagoenez, orain lerroak ez zaizkit ondo gelditzen, beraz jarriko ditut ondo. Eta hemen hirugarren atzaik abitzen, beraz hau handiagoa egin behar dut. Eta hirugarrena. Hau ilunagoa jarriko dut, izan dadin errezagoa ikusteko. Eta hau ere, ilunagoa jarriko dut. Eta beste guztiekin, berdina. Ezabatuko nuke hau. Hemen, bigarren printzipio jarriko dut. Eta hemen jarraibideak. Hemen ere honen berdina izateko, egingo dut hau kopiatu.
Ctrl C, Ctrl V, eta hau hemen jarriko dut. Hau ezabatu. Jarri ditut printzipio eta jarraibide guztiak. Hau soberan dago, ezabatuko dut. Irisgarritasun irizpide bat gehiago sartzeko egingo dudana da, printzipioetan jarri ahotsa. Entzun dadila, hemengo izenburu hau. Hortarako, joango naiz, errekursoak, da jarriko dut hemen sonido. Ikurtxo bat topatzeko. Hemen daukat ikurtxo bat, oso ondo. Ctrl C, Ctrl V, Ctrl V. Orain, egingo duena da, hau irakurri, audio bat grabatzeko. Emango diot eskutxo honi, audio bat grabatu. Irudikapen modu ugari ematea. Hemen klik emandakoan, agertuko zait, oazen ikustera nola gelditu den, begitxoari, previsualizazioari emango diot, nola gelditu den eta entzuten den. Irudikapen modu ugari ematea. Listo? Ba, amaitu dut. Orain egin beharko dut, guztietan egingo dut berdina, audioa. Ekintza eta adierazpen ugari ematea. Gorde eta txarta dut daukat. Eta bestean berdina. Bale, bukatu dudanez, orain esteka lortu behar dut. Honi emango diot, kompartir, publikoa, oso ondo, eta listo. Eta orain, kopiatu URL-a, helbidea, joango naiz atazara, eta hemen atazan, hemen beran, gehitu bidalketa, eta hemen itxatzi behar dut URL-a. Infografiaren helbidea, baina ondo itxasteko, esteka emango diot, hemen itxatziko dut, ireki leiho berri batean, sortu esteka. Eta horrela ja, klik eginda joaten zait. Eta baita ere esaten didate, hemen jarri behar ditudala, nire infografian erabili ditudan irisgarritasun adibide horiek. Aurrez, hemen idatzita dauzkadanez, atzealdea testua eta irudiren kontrastea, audio bihurtzea, funtsezko elementuak nabarmentzea, informazioa pixkanak aurkeztea, eta arreta galerazten duten elementuak kentzea. Horiek erabili ditut, eta hau itxatzi behar dut, atazan. Hemen. Eta listo. Bueno, aio.